Epa, bueltatu da Espaloian koska, irrintzidorreko tontorrera, zer moduz Tuli, ongi? Oso ongi eta zu? Ongi baitere, ongi hemen ona itzultzagatik. Espaloian koska, ezagutzen ez duenarentzat, saio bakoitzean musikaren inguruan ibiltzen den gai bat ekartzen dugu, eta horretarako horren inguruan hitz egiteko, pare bat gonbidatu, edo kasu honetan bezala, gonbidatu bakarra, ekartzen dugu ona. Lehenengo buruz burukoa da, orain arte 3 gonbidatu ekarri ditu, bi gonbidatu eta ni, baina kasu honetan bakarra izango da, baina bik bezala balio dute. Zer moduz bainat? Ondo, sin más. Sin más, ez? Gaurkoan hitz egingo duguna da pixka bat musika, noski, autogestioa, ondarru baitere hitz egingo dugu. Eta Bete Paetaren inguruan, Beñat, Bete Paetako kide delako, baitere malko bat kide edo bakarlaria, eta dena taldeko kidea baitere, eta esan bezala, autogestioaren inguruan hitz egingo dugu, eta Bete Paeta kolektiboaren inguruan hain zuzen ere. Azken boladan, azken urteetan COVID-aren garaitik, sekulako goraka egon da musika kolektiboetan, Euskal Herrian pila bat abide izan ditugu eta dauzkagu, Soinu Basatiak, Afterpost, Lege Berria, Garratzabukin, Graka, Banzai, balio dute, Egun Motelak hemen Iruñan, eta aipatu duan bezala, Bete Paeta, ondarrun. Ezagutzen ez duenarentzat, zer da Bete Paeta? Bete Paeta da beste kolektibo guzti horrek morun. Alde batetik ondarrun eta zehazki ondarko gaztetxin kontzertu kantolatzen da bene kolektibo bat. Eta horrez gain, gero komentako dugu beto, baina zigilu estiloko beste kolektibo morun funtzionatzen da bai. Bai. Azkenean aipatu ditudan kolektibo guztien ardatz nagusia, zehatzago edo orokorrago esan daiteke, baina funtsean autogestioa da. Gero bai kolektibo batzuek gehiago zehazten dutela haien irizpideak edo beste batzu bakarrik autogestioa aipatzen dute, eta horrekin askotan aski da. Zuek ardatzei dagokionez aipatu izan duzue edo zuri behintzat entzun zaitut aipatzen gu hemen gaudela, holtzetan gaudela, beste batzuk ez daudelako. Hau da, pertsona batzuek espazioa okupatzen dute, beste batzuek faltan dutelako, eta batzutan Bete Paeta edo Egun Motelak bezalako kolektiboek horren aurka egin nahian beste espazioetan jotzeko aukera ez duten talde batzuei gonbidatzen zaie gurera ekartzeko, hauek ere aukera izateko, kontzertuak izateko, delako finean talde bat izateak daukan asmotako bat. Bai, eta hortik sortu zen bai hasiera baten Bete Paeta, ondarrun 2022an geukagun bi areto, esango, gaztetxiaz aparte, Beikosini eta Portuko Rampi, bakotxak bastante zehaztute dukan zirkuitu edo talde estilu, talde mota joten dizen bata bestea, bastante zehaztute guan, eta ikusten genuen, hortik edo hor espazixutan joteko aukera ikeseuken talde asko behatzen zinela eta guri guztaren gazkunak, eta hasierako asmo goxi izan zen, aukeri emoti horrei taldia herrixan joteko eta alderantziz, herrixai emoti aukeri bai horrek taldik ikusteko. Eta bai gaur egun talde morun denatik eta nik bai bakarka txendoten hausnarketa bata, ia ze espazio hartzen duten, eta hartzen duten espazio hori edo nik X kontzertu jotik zeinei suposatzen horrek kontzertuk ez jotik. Eta irizpide bat hartzen duguna kontutan kontzertu kantolatzeko momentun. Alegintzen ga ebitaten taldik ekartik kontzertu asko joten da benak, badakarre uran espazio eta beste baten batei faltak izango za, ez? Bai,
gutxi gora bera gurean hola gertatzen da ere, gero badaude kontrasen batzuk, seguraski elkarrizketan zehar aipatuko ditugunak, baina gero eta taldo espetxoak ekarri edo ondarrun bertan jotzeko aukera gehiago dauzkaten taldeak ekarriko eramango bazen dituzte, seguraski jende gehiago hurbilduko litzateke, arrakasta gehiago izango luke zuek antolatzen duzuen horrek, baina horrek seguraski kontraesan handiago batean murbilduko luke zuen kolektiboa, imaginatzen dut ez? Bai, guk argiak hau soldautan kulturin kontra gazela, ze beste ardatz bat kolektibunera zaintzi, bai musikaxak, bai taldik, bai geu eta bai publiku. Eta nik pentsatzen dut soldautan kulturan zaintzaik ez dala. Ez dut uste taldik ondo pasal da benik edo sano egon aldizenik egolako giro baten, edo bai, batzu bai, jente batei hori gustaten gako. Baina ikusle morun be niri ez azta gustaten soldautak dizen kontzertuk. Eta antolatzea morun lan asko suposatzen dau eta ez da erreza taldekidik zaintzi, antolakuntzako taldekidik zaintzi egoera horretan. Bai, eta seguraski sartzen du bai musikaria bai entzulea, musikaz aparte doan beste fenomeno eta beste elementu batzuetan, seguraski. Zuen ibilbide, ja luzea esango dugu, 4 urte da matzazulako, ez da proiektuarekin. Bai, hau laugarren hori da, laugarren esango dut. Denboraldia, hori da. Eta ibilbide honetan, hilabetean behin antolatu izan dituzue kontzertuak, eta horrek dakar, hilabetean, talde gutxik zapaldu alizatea zuen espazioa, gaztetxea, baina hala ere, eskari edo asko izango dituzue bertan jotzeko, ez? Segurazki talde asko joko duzuen atea edo gogoak izango dituzte zuen atea, zuen kontzertutan jotzeko. Nola kudeatzen duzue, zuek ekarri nahi dituzuen taldeak eta kolektibo batean edo kolektibo bat izateak dakarren ardura sozial hori asetzeko oreka hori? Ez dugu jasotzen hainbeste eskari, nik esango nuke eskari gexa aiaten dizela igual gazte asambladako korreure, gaur egun ez da, baina sasoi baten bai, gure hainbeste ez da aiaten bai igual hau ezagunak komentata eta holan, eta ez da erreza aukerak eta batetxi zeini eskaini zeini ez, ze zeuk ezasun morun hilabeteko kontzerto bakarra da, talde 2 bakarrik hilabeteko, eta hilabete batzutan, adibidez, abendun aurten ez daki hau engo duen ala ez, ze beste fenomeno batzuk gertaten di, ez eskun ala daten igual antolatzen. Orduan, bai, gexe izaten da, geure aldetik urteten da ben oreka bat topati ez, eskatzezkun jentik, gero geuk zertak hauen pentsata, eta gero gure irizpideen arabera guk bebai nahi dugu esan dugu morun espazio xumon ez dakarren jantiai, nahi dugu zekarri taldik bebai giro sano bat bermatuko da benak. Beti ere saiatzen zarete baitere zaintzen zuei gustatzen zaizuen musika ekartzea edo batzutan ekartzen duzue talderen bat edo zuentzat ona dena, baina agian ez da zuen erabat gustokoa eta baina funtzio sozial hori betetzearren gonbidatzen duzu zuenean egoteko edo normalean edo beti da gurean baitere sortatu delako baina gehiagotan kontra esan hori Iruñerriko, Nafarroako edo talde pila daude, guretzat ona gustatzen zaizkigunak eta baino agian lehenesten ditugu beste batzuk urrunagokoak direlako, Nafarroakoak ez eta aukera gutxiago dukatelako Nafarroan jotzeko, baino agian batzutan ere indartu beharko genuke gurean naiz eta gure hain gustokak izan, aukera ematea olako taldeei. Bai, ni pentsan dut ez dala guztiz gustaten ezaskun musika bat, ni jateko guzti guztan gazta ez da janari bat ezaztana gustaten.
Ez musika guzti dakar zer erakargarrixe, bai uste dut gexa lotzen duela hori sortzen dan giruaz. Esan duten morun espazio seguruk eta giro sanuk bermatzen alegintzen ga eta alda izan niri musika batek hainbeste ez erakartzi, kolektiboko beste kide bat seguro erakarriko da bela, eta giro sano bat bermatu aldan bitxartin aurre atxen dugu. Adibidez, aurtengo lehengoko kontzertun adibide, Palmeras Negras etorri zin Almeriatik, junbizinelako Bristolea uste dute festival batea, tartin dabadaban joi ben, eta nahi ben beste egun bat joteko, eta gira horretan sartzeko espazio mongentzan, kolektibo kide batei asko gustaten gakon, da bestiko ez gendun ezautzen egin beste, eta... Bai, hortaran joan gehiago, bai. Baina, funtzio hori betetzearen, agian, esan nahi dudalako, badaude kolektibo batzuk afterpost bezala, astero antolatzen dituztela talde pila bat, eta ez dut uste kolektibo hortako kide guztiak zale direnik bertatik pasatzen diren talde guztianak. Baina funtzio hori betetzen du Bilbo batean adibidez, oso garrantzitsua dela baita ere kulturarentzat, Bilborentzat, musikarentzat. Ni horrek igual gexa arduratzen nindun hasiera baten lehengoko pare bat denboralditan, baina aurtengun zain beste. Nahi dut esan, aurrekutan igual bain nahi neban ikusi gustaten gaztan taldik, eta horrek gexa arduratzen nindun, pena gexa montestan gustaten gaztan taldik ez ekarri eta beste batzuk ekarri edo igual, baina aurten adibidez, urrengoko azte bibarru datoz Barimor eta Rosa, eta nik ez dutxoaz ezautzen, eta bueno, hor bai beten dugu funtzio bat jiran datoz onutz, eta eurai espazio bat emutina. Entzun dezagun, Martin, permiso ematen badiazu, bai? Esko baietz. Vale, entzun dezagun Shak taldearen abestitxo bat, Arrailduretan, nik maite dudan sekulako bakarlari ona. Zauzkitan Pujuskak begietan Zonbat itzar inguruetan Xakur beltz bat ondoan Nahasi zauku tropan Mila eta ejariaoan Tagu jendearekin batera Ilpajeki alderat Haien multzoaz babesteko Gure eskuak batera Ahoketan izozturik den Bihotzaren xeka Tagu iguzkiaren azpitik Ipajeki alderat Eguna mendien gibelean iragaiterat Atzoko irargiaren agastoen txekak. Bueno, gaur badirudi Blue Monday, gaio hauekin, gaizakon hauekin, astelena, kontzertuak izan dako asteburu batetik gatoz eta gaia, bueno, desente gogorra eta desente latza da astelen batean tratatzeko, baina seriotasunez egingo dugu, Beraz, jarraituko du honekin eta orain beste sekulako meloia irekiko dugu. Askotan aipatu izan delako edo irudikatzen delako espazio autogestionatuak, gaztetxeak, BTPA eta edo motela bezalako kolektiboak. Bai, autogestionatua, irizpide zorrotzak, berdintasunaren inguruan, taldekiko errespetuaren inguruan, zaintzaren inguruan, espazio seguru bat bilakatzearen inguruan, baina gero beste alde badago eta askotan irudikatu izan da olako espazioak prekarietatearekin. Saiatzen garelako eta baldintza hobeak eskaintzen, taldeek haien
bete beharrak edo beren nahiak burutzeko beharrezkoa diren baldintza direlako dirua, basikamente, baino seguraski ez dugu behar adina eskaintzen, kolektibo dauzkaten mugengatik, prezioarengatik, eskaintzen ditugun kontzertuengatik, ez dakit horren inguruan hausnarketarik edo kontraesan bat suposatu zuen kolektiboarentzat, noizbait. Bai, hau ez da igual ez dugu hainbeste berba inguru hartin hainbeste, nik dakaten besteko arduri bentzat ez dut hainbeste kolektibiza taldin, baina da gai bat ni asko arduratzen da bena, ze batez be, igual kolektibun da beste jente bat ez dana musikaxe, eta igual ez dago holan ikusten edo hau perspektibi faltagako musika mundune, baina ni mogiten azen joten donen kontzertuk beste espazio batzutan, eta ordaintzezten hor kontzertutan, gero konturatzena konparata guriaz zenbat aldoen ordaindu, ez dakau gaitxasun ekonomikoik eta niri horrek bai motesta buruko min bastante. Ze hori, ez na sentiuten oso ondo taldiai ez ordaindu ale izaten. Guri igual gertatzen zaigu, guri batzutan lotxa eta guzti sentitzen dugu eskaintzen dugunaren gatik, eta horregatik saiatzen gara taldeentzat alik eta espazio politena bihurtzen gurea beste aspektuari daukagulako agian ez dela hain erakargarria, eta azkenan nik argi daukat ere zirkuito autogestionatua gero eta indartsuagoa bilakatzeko autogestioak ez dindu suposatu nahi eta nahi ez prekarietatea. Eta taldeek aurrera eramateko haien diska grabatzeko, giratu alizateko, inkluso musikari ere denbora tartetxo bat dedikatzeko, ezin dugu ukatu dirua daukan garrantzi hori, naiz eta guk beste balio batzuk izan, bat eta beste, baino bizigaren testu inguruan funtsezkoa da. Eta seguraski, egongo dira talde interesgarri pila bat, ez dutenak zirkuito hori aukeratzen edo alternatiba gisa baloratzen horregatik, ez dutelako suposatuko haien proiektuentzat zerbait errentagarria, eta hain naiz musikarietaz, baina baita ere teknikarietaz, eta hortan denbora inbertitzen dugun guztiongatik. Guri ez zaingo inporta, antolakuntzan gaudelako, eta hau egiten dugulako bokazio utxez, baina ona datorren talde batek agian beste iritzi bat dauka, eta guzti zilegia da. Ni pentsatzen dut, eta gu alegintzen ga hori indartzen, nik badai ez duela ordaintzen nahiku, baina ez na horreaz bez matxakaten, pentsatzen dut dakauela beste alderdi batzuk beste espazio askorrek ez da benak eskaintzen, bai giro aldetik, bai harrera aldetik, eta nik pentsatzen dut horrei emotetzau balixu eta eskertzen da, jentik eskertzezku hori alegine. Bai, hala ere, ikusten dudanean talde bat espazio autogestionatu nahi dena eta beti hortan murgildua izan dena, eta batean azten dena beste espazio batzuetan mugitzen, eta ematen dit pena eta uste du ekonomikoki ere erakargarriago izango balitzau. Ez dut uste kontra esan korra denik autogestioa eta baldintza honak eskaintzarena, eta baldintza honetaz hain naiz, ez 200 euro minimo bezala dela egun motelaken eskaintzen duguna, adibidez. Eta gero sarreraren abera, zabaldu daiteke pixka bat edo ez. Baina hori ez da errentagarria, eta ostia, nik agian pentsatzen du gurean adibidez, teknikariak hortaz bizi dira, tal cual, beste lan batzuekin, baina hori diruiturri bada. Zeratik ezin da izan talde batentzat zirkuito honetan mugitzen dena, errentagarria beraientzat ere. Ez duzu uste musikarekin bizi aldenik autogestioaren barruan? Momentu honetan ez dut ikusten.
Ez dut ikusten gaztuk ordaintzeko oso justo. Guk talde morun mobiuten gazela bai bastante zirkuito autogestionaun. Igual udalderutzero olan gitxia esango gu, baina alan dabe gure kontzertu neuneko handi bat izangora autogestionoin, antolatzen izen espazixutan. Ez ginak egiako nik pentsatzen dut gaztuk guztiz ordaintzea bez. Eta ni neuk ez dut bilatzen autogestionoitxik, ez neuke bilatuko autogestionoitxik bizitzi ze bestelan esan izango sostengarri autogestionointzako. Ni eusti ez da ondoa saltzen ezen. Baina nahi dut esan, niri peni motezta ez ordain joalizati taldea ondo, baina beste alde batetik ez da esan izango sostengarri egutzako. Ezingo genuen hori aurrea, gaur egun funtzionatzen duen morun funtzionata. Bai, agian ala da, eta segurazki ala da, baina segurazki errentagarria bilakatzeko uko egin barko genioke espazioa zuten talde batzuei, oiz, seguro, gu geuk ere sentitzen dugulako, ostia, igual jendea hona etortzeko eta jendeari duinki ordaintzeko gonbidatu beharko dugu, talde hau asko maite duguna, baino totemen edo zentralen jotzeko aukera daukana baitere. Eta guk eskeniko diogu gure txokoa beste bat eskeni beharrean. Bai, segurazki uko egin bartzaio gauza askori, baina bueno, espazio handiago bat eskuratuz igual, eta horrek gero eta espazio handiago izan, agian diru gehiago lortu daiteke eta azkenan da, ez da egite gero zer den duina, zer den... Ari gara, ontaz, musikarekin bizi, bai, baina gero duintasuna zer den edo zer den duinki ordaintzea zeo zer, ez dakit, agian beste faktore batzu sartzen dira, zaintza eta gau polit bat pasatzerena, agian hori da baitere duinki ordaintzea zeo zer edo ez dakit, igual da prekarietate idealizatzea, bueno. Bai, ez da gero hor sartzen da sarrerin kontu bai espazio autogestionautan guk adibidez dakau muga bat 5 euroku eta gaztetxeak ezarrita barkatu edo zuek? Bai, gazte asanbladan da holan sarritxe eta ni neu ez ni pertsonalkiena horreaz pentsando gaur egun dana altza da morun horrek mugak bardin jarraitzi, ez dut ikusten oso ondo, baina bueno, hori da beste... Bai, baina ni ez dara enago ados, eta beti zalantza ditu ostia kultura, bilakatu behar dugu zerbait hurbila eta irisgarria, baina beste aldetik ere modu duin batean ordaindu nahi dugu artistak, bat eta beste hor sartzen da ekilibrismo ariketa bat oso zaila dena horreka hartzeko. Bai. Baitere, betepaetan beste kolektibo batzuek oraindik hartu ez duten edo ez dakit hartu nahi duten edo, baina erabaki hartu duzue, dela zuen izenpean zigilu bat ateratzea. Oraingo zenbat editatu dituzue? Bi. Bai. Malko batena eta denan 3. Bai. Baina zigiluan talde gehiago daude? Edo, bai, ez da? Bai, 5 talde. Mason, Itaka, Nektar, dena eta malko bat. Guztire, bai, nahi gendun zigilu deitzetzau, edo zigilu gabiz esaten, baina bueno, nahi gendun sortu sare bat taldin hartin, talde gaztin hartin eta autokoizpenin aritzen dizen taldin hartin. Ez dugu uste olako zigilu baten sartzik kentzen dabene zentzu autokoizpenan zentzu bat. Uste dut autokoizpeneko kolektibo bat, ez dela zigilu bat. Azkanin gure helburu de saretzi talde gaztik eta txikisak babes bat sortzeko, problematika batzuk maigainin jarteko eta talde bat eta garren individualtasunea apurtu eta
Bizkat kolektibitateko talde bateko ardurak beste jente bateaz. Eske, orain Iruñan baitere eztabaida hori ireki zaigu, eta baitere galdetu nahi nizun funtzionamenduaren inguruan. Aipatu duzu modu kooperatiboan edo elkarlaguntzan oinarritzen den zigilu moduko bat dela, ez? Seguraski zuen asanblada bezala edo gurea bezala, baina zein da horren funtzionamendua? Tartean sartzen delako argitagarbila merkatua, dirua, editatzeak diru bat dakar, gero baitere beste ardura bat da hori zabaltzea dendetan barna edo zuen postutxoan BTPaetako jaialdietan, nola egiten duzu guzti hori? Eta erabakiak nola hartzen dira baitere, komentatu didazu pixka bat asanblada modua funtzionatzen duzuela, baina zertzago? Funtzionan du paraleloki beste talde baten, hor bakarrik musikaxaga, eta horrez da parte hartzen kontzertu antolatzen ibiltzen dagoen jentik, bakarrik talditako jentik parte hartzen dugu. Eta, onarte editari zen disko bisetan, igual hainbeste sortzeko taldi orduan funtzionamendu izan da, etorri zen ardurak geure hartin banatzi. Lehenengoko disko izan zen Malko batena, eta horra adibidez Beñat Ateizagirrek hartuan arduri diseinuku, ez da, gero hau ja beranduan jo, baina bankanpe orrialde bat sortu, bertan ipini diskuk eta salgai, gero distribuzioi dendeta eta ez dugu bidaltzen, baina bai kontzerto danetan montatzen dugu kolektibuko merch puesto bat. Eta kolektiboak hartzen du zama ekonomikoa edo artistak edo... Momentuz ez, hasiera baten ez genuen ikusi zelan egin hori. Claro. Baina, geroa bai euki genuen idei izan zen, urtin behin antolatzi festival, sino que kontzertu bat kolektibuko talde guztikin. Eta hor lortzen den diru erabili, urte horretan edo urrengo diskoetako daben taldiai. Eta urtero kolektiboaren parte diren taldeekin jaialdia diot. Ez dugu lehenengo bigarrena ez da izelan izan. Eske movida bat da hori. Eta sekulako ardura. Guri pila gustatuko litzai guke, baitere sentitzen dugulako horren beharra, zigilu baten beharra, azken finean ez da egite esperientzia den edo, baina beti gara zigiotaz iesi batean sartu eta eskapatu arrazoi batetik edo bestetik, eta ja, pentsatzen dute aukera bakarra dela gure kauz egitea bestela ez da olako manerik guk nahi dugun moduan proiektu aurrera ateralizateko, baino zalantza pila daude, nola eta dirua da guztia azkenean. Gero zalantza dugu ere autogestioa, baloratu duzuen oizbaita adibidez diru laguntzak edo lako zer eskuratzea kolektibaren partetik, adibidez zigiluaren asuntoa aurrera eramateko edo... Ez, kolektibun aldetik ez. Gero talde aldetik, nik ez da ondo, aurreko noginan komentaten badazela diru laguntza batzuk eta hor, baina ez gaipini horretan, ez daki hau ondo. Ez, gure arduri esan izan hasiera baten alde ekonomiku edo ez genuen sortu hau alde ekonomikoai begire. Gisa sortu genuen... Baina ezin da bestalde batera begiratu ez ere, esan nahi dut. Ez. Hor egon badago. Ez, baina bai alda egon taldin arteko sare bat bardin jarratxute ekonomikoki, hau da, bakotxak berana ipintzen. Bai, momentuz. Bai, edo erresistentzia kutsa moduko poltsa bat. Bai, sortzen jun. Bai. Guazen abestitxo bat entzutera zure baimenarekin, Tuli? Marel, Ederki. Adibidez. Show me.
something I've never seen before. Show me something. Bueltan gaude, ja saio politoni amaiera emateko, azken galderatxoak botako izkiot hemen Beñati. Alde batetik, lehen aipatu dugu pixka bat, talen artean zuek sortutako zigiluan daukazuen hartu emana, eta gero zuen asanbladan bertan baitere sortu duzuena. Zuk uste duzu Euskal Herri mailan baitere garrantzitsua dela askotan planteatu didatelako niri, eta, ostia, hausnarketa bat egin nuen honen inguruan, galdetu zidan lege berriko lagun batek, guazen jaialdi bat egitera kolektibo guztien artean, ez dakiz, eta, ostia, eske, eta hasieran esan, de puta madre, tío, venga, guazen hau egitera, baina eske, osea, ja denborara pentsatu nuen, eta erradikalizatu nintzen jaialdi guztien kontra igual zaidala zein den, jasanen, eske, hau ez dara, osea, ez dugu birproduzituko gainentzeko jaialdietan ematen diren jarrera horiek, azkenan estimulo epila, bat eta beste, konstantemente hori, musika ez da beti zentroa badaude beste elementu batzuk eramaten zaituena kontzertu batera, evidentemente sozializazioa eta guzti, baino ja jaialdi batean hori bihurtzen da estrapolatzen da beste maila batzutara. Jaialdiak ez dira forma, seguraski, baina zuk uste duzu kolektibo eta zari garenez hortan zentratuko dut eta ez musikarien inguruan, baina zuk uste duzu kolektiboan artean hartu eman minimo bat edo zeo zer koordinatzeko aukera badagoela Euskal Herrian, ze formatan izan daiteke hori izakit noizu baita hartu duzun horren inguruan? Bai, hori esan ezazunin jaialdi izana nire erantzutean izun, jaialdi bat izan biko litzakela ospakizun bat kolektibun arteko harreman batena. Eta hori harremana hasi berdala beste leku batzutatik, ez jaialdi batetik, ez ospakizun batetik. Lehen uste dut da zela gauza serixo eta importante asko aldouenak egin kolektibun hartin. Ze geuk erakitzen dugu Euskal Ezeni. Argita garbi. Geuk erabakitzen dugu zeinek jo, zeinek ez. Kolektibo, lehen aipatuzun kolektibo askotan talde bardinak badabiz joten, zirkuito hori izten gabiz eta gabiz talde bardina emoten espazio bakarrik eta hori arduri guri sortu askun eta bain niri guztago leztake ez da ize formatotan, ez da ize lan enbirdan, baina uste dut bai konturatu igazela Euskal Herriko espazio desberdintako kolektibuk dakabuela oso ardura handi bat, ze da geugabiz aukeratzen entzulia izerre erakutzi eta zerrez. Bai, eta barkatu moztea, baina eske hortan jasartzen gara, karo, agian guk programatzen ditugun kontzertu horiek errepikatzen dira kolektibo ezberdinetan, guztio gustatzen zaizkigun taldeak direlako, eta hori egiten egingo ez bagenu, jasartuko inateke beste funtzio sozial horretan, agian ez genukena egingo hain bihotzetik eta gehiago burutik, sartuko genitulako talde batzuk, agian beste batzuk nahiago ditugunak. Ez? Orduan, oreka hori mantentzea, egia da talde pila bat, talde batzuk direla gehien bat zirkuito honetan mugitzen direnak eta agian endogamikoegi bihurtzen ari dela hori, baino ez dakit zein den alternatiba jasen horri. Talde berriai aukera ematea hori argi dago. Bueno, ez dut uste alternatiba garbirik danik, baina igual bai egon berde, hausnarketa bat ero modu kontziente baten egin isati hori. Bale, nik antolatzen dut kontzertu bat antolatu da bena lege berriak ero burrundak, baina gitxienez konturatu emina eta
Bai, hausnarketa hori egin, bai. Bai. Ariketa hori egin, bai. Ezin dut aukeratu taldik, bale, honaet jundanez hau, neupe hau ekarrikot. Esango zenuko orduan, taldeak agendatzerako orduan koordinazio bat ongi legokeela kolektiboen artean? Bai eta ez, ze oso gatxera eta da ez da, hor txatxik ez da, ze forma eta ez da izelan emiko litxaken. Baina bai, badakau gauzak aman komunin, Euskal Herrixe txikixera, talde askoraz, baina azkanin espazio mugatutaz eta... Bai, niri bururatzen zaidan adibidez da, demagun, egun motelak batek, eramatea zuenera Iruñako talde batzuk. Eta gian, egun motelan bertan jo ez dutenak, baina Iruñakoak direnak, eta adibidez ondarrun jotzeko aukera ez badute izan, bertan jotzeko zuek ariketa berdina gurean, edo olako ez dakit nola deitzen zaion horri, baina bueno, eta azkenean guk zuei espazioa utzi, eta zuek guri baitere, eta zuen estiloko taldeak, zuek mugitzen zaretelako ere estilo aldetik beste espektro batean agian, edo zabalagoak zaretegu baino, seguramente. Bai, seguramente bai. Bai, nizun esatea ez dut uste estilo, igual zuek bai finkatua kasu rollo ez. Igual bai. Bai, gusto pertsonaren gatik, eta bilabetetan behin egiten ditugunez jaialdiak, gure jaialdiei funtzio hain soziala ematea kostatzen zaigulako. Eta jendea motibatzen delako, normala den bezala ere, eta horrek zama gaitzen diolako, ezer irabazio gabe eta bihotzetik denbora eskintzen diogun proiektu bati. Orduan, ez dakit, adibidez, esaten dudan elkartruketa hori interesari iruditzen zait, eta ez dakit ze gehiago izan daiteken, baina ez dakit. Baina bai, koordinatzea adibidez agendari dagokionez eta guzti interesgarria izan daiteke, eta bueno, problematiken inguruan hitz egiteko, eta ez dakit, bai. Bai, eta esperientziak trukatzik bakarrik asko aportatzen dalo usteot. Bai, ikusiko. Bai, ikusiko. Azken fina, bueno, proiektu hasi berriak dira, zuek dara matzazue ja 4 urte guk 3 olako zerbait edo, baina, bueno, azken finean, ez dakit jarraitzeko asmo dukagu, así que aurrera. Zema geratzen zaigu? Tulipamp? Bakizu? Bai, azken galdera egiteko orduan denbora ematen ditez? Bai. Askita sobera, bai. Galdetuko dizut, Betepaetan zer duzu eskaintzeko beken ez dutena? Edo beken zer dut eskaintzeko Betepaetak ez duena? Lehenengo galderari erantzun, erresa bade. Ez dakit erresa bade, baina behintzat zuri tokatzen zaizuna da. Bueno, hor, eske, milaka faktoreraz, baina da, lehenengo galderi de zeinei, ez? Hor da faktore importante bat, beste taldik, zer? Nahi dut esan, beken joten dau talde batek, eta beken akaparatezu, ez da izen jente sartzen dan. Tulik esango du? Nik? Bai. Ez dakit. 15.000. Esken ikuste dut, badaudela hainbat neurri, jarri dezakezula rollo 8.000, 10.000, 15.000... Nik uste dut topea dela 15, olako zerbait. Beken kontzertu bat antolatzen da egunin, Euskal Herrian 15.000 ikusle gitxiaraz. Ez? Eta nik uste dut horrek kentzen daula ikuslik, eta ez sortzen dago beste konsumo eredu bat kontzertune. Sarrerak askoz garestixo bati, orduan ezin zahun hainbeste horreta. Nik uste dut olako kolektibuk eta jasangarritxasune aportaten da bela. Ez dut sekula argi dago kontzertu gutxiago edo jendea kontzertu gutxietara joango dela bekera jaten badira 15.000 pertsona, asteburu bat geratuko da utxik beste kontzertutan, baina egia da jasangarriago dela baitere beste aldetik, jendearentzat eta bai, taldintzat be bai, taldintzat be bai,
astero antolatzen bari eskualde bakotxin olako kontzertuk, talde gexaraz joten. Bek baten hainbeste taldek ezin jabe jo. Gero sartzen ga, beken jo aldabenak berez aldau jo beste espazio batzutan bebai. Badauke, joteko aukeri. Baina, karo, artista bati ere... Osea, 15.000 pertsona baldin badaude kontzertu bat ikusteko prest, gero ja beste faktore batzu daude dela kanpaina propagandistiko bat egiten dena talde batzuei beken jotzen dutenak, edo samamesen ze hostia. Osea, jasaten ari gara orain, sekulako kanpaina propagandistikoa komunikabidetatik berta jateko hori ekitaldi nazional bat izango balitz bezala. Baina, bueno, hori beste kontua da. Baina 15.000 pertsona joan nahi badute kontzertu batera, hobe da igual beken bildu eta ez 15 gaztetxetan joatea ez, edo ez dakit. Ez gero, agian, ez dakit. Esan barruen, agian espazio hori existitu behar du baitere beste agoteko, edo ez dakit zein... Zeinek, zein existitu birde zein, oza, zeinek emotetza zeini, zure ustez? Bueno, zilegitasuna ematen dio argi dago espazio autogestionatu guztiek beki, ikuste dut. Osea, beste guztia izango ez balitz, bekek ez lukelako zentzurik izango. Eta hori gertatzen da baitere, pues, Durango azoka batean edibidez, eta dena delakoan. Baina, ez dakit zein den... Bueno, zure galderiai erantzuten, eta igual bastante aipatu dut ja elkarrezketan, baina olako espazizuk orokorrin zaintza bat aldabe bekek emon ezin jabena. Uste dut, musikari xantzako bai, bek batek sortu aldaben nerviosismo, estresa, lana, arduri, hori dana ekidin etxen dugu espazio autogestionatako zirkuituk. Eta ez da, ezke hain di desberdinak... Bai, argi dago. Ez da guztiz erantzuten zer raportaten daben batek bestik... Nik uste dut dela beste... Ez da, nik uste dut sentitzen zarela baloratuago olako kontzertuetan, ezenez bekeko kontzertu batean adibidez, bai entzule eta bai artista bezala beste esperientzia bada argi dago. Ez dakit. Argi dagoena da, gero eta kontzertu gehiago daudela formatu horretakoak, makrokontzertu eta olako formakoak, eta horrek erabat kalte egiten dio argi dago gure sektoreari edo ez dakit nola esan. Baina ikusiko du, bueno, hortan da gure lana baitere, ez? Bai. Espazio guzti hauek elikatzearena, eta pues, talde guztiei holtza bat ematea. Honekin bukatuko dugu. Baina tongi iruditzen bat zaizu, ez dakiz iruditzen zaizun. Elkarrizketa sobria, hori bai. Enoen beste zer espero, Gure artean enoen beste zer espero. Gero etortzen da besteren bat eta ja da beste horratu bat. Baina gurean enoen beste zer espero jasan. Gai serio bat, bi pertsona serioen artean. Bai. Baina, bueno, mi esker Euskal Herria Erratia, mi esker Tuli. Ez dakiz iruditzen zaizun, Nadia Gonzara edo... Bai, alizaen dudainen einean, bai. Bueno, posten naiz. Gero bestela entzungo duzu podcast bidez. Bai, noski baiet. Bai. Hori... Eta orain emanen dizut iritzia eta bota. dizkia zuen... Baina botako diazu ez orain. Nahi duzun bezala. Bueno, bota. Ez, honetaz solasten zineten bitartean, niri burura ekartzen etorri zaidan ideia, edo gauza bat da, nik behintzat somatzen duela falta batez ere, erdibideko espazioena, ezakit nola dirazi, hitz egin duzue, espazio autogestionatu buruz, eta horiek ere eskasak dira, bekeko makrokontzertoi buruz, baina nik ikusiuan falta da dibez, Iruñan bertan, erdibideko ezakit ze, benetan taldentzat jasangarria den lan egiteko modua eta espazioa adibidez, erran nahi dudana da, hemen jo nahi baldin baduzu edo garazi taberna edo un motelak edo aitzina edo horrelako leku
Txikiak. Txikiak. Eta horre dakar prekarietatea bai. Hori, eta edo zentral gutxienez 600 sarrera edo 800 edo ezakitzen bat saldu bar dituzuna. Orduan ez dago erdibideko deus, eta horrek egiten duena da edo polarizazio hori, erran nahi dut, prekarioa dena, are prekarioagoa egin, eta makrokontzertu horiek, gero eta benetako taldentzat ez da benetan ez da jasangarria taldentzat. Bai, eta nik uste dut... Hori etortzen zitzaidan burura, gai honi buruziari zineten bakoitzaren, hori ekartzen zitzaidan burura. Bai, eta Iruñan horren falta somatzen dugu, antolatu dugunean gomotelaken kontzerturen bat, beti izan dena, pues faltan somatu dugu espazio pixkat handiago bat jendea alde batetik igual erosoago izateko, nahiz eta guk sarrerak ere saltzen ditugun jendea eroso sentitzearen ardura horrekin edo irizpide horrekin, baino bai, eta errentagarriago bilakatzen da, baitere, talde gehiago kobratuko lukete. Hitz egin duzuen oreka horren, nik uste dut oreka hori lortzen dela horrela, erran nahi dut, edo leku sobera ez handia, baina etekin minimo bat izaten laneari diren guztiontzat, ez dakit ongi azaldu du. Bai. Simaz, hori da nire iritzia, honi buruz. Bai, nik ez dut uste adibidez, bek batean modu autogestionatuan, nahiz eta modu autogestionatuan eginda, gure alde dauden balio guztioik errespetatu alko zirenik, ez dut uste inolaz ere, birproduzio duzulako aipatu ditugun falta guztiak, baina nik uste dut badagola espazio aldetik eta zenbaki aldetik, kuantitatiboki, erdibide bat, ez dena... Bai, konkretuko nik diot, 200 pertsonako edo 300 pertsonako leku bat. Bai. Bai. Eta gurin adibidez sartzen dit 200 pertsona. Bai? Bai, sartu bai. Baina ez dit orten 200 pertsona. Eta ez dau nahi 200 pertsona sartzi bez. Eta Portuko rampan bez sartzen dit 200 pertsona. Ondarrun beste... Eta hor bai sartzen direla. Hor bai. Bai. Segurazki Tulik izan duen hausnarketa hori zutako askok entzule maiteok baituzue. Beraz, kalean arrabatzen baituzue, gutariko donor, txapa eman eta listo. Bitartean, urrengo saiora arte, 2 aste barru izango dena, oraindik ez dut gonbidaturik lotu, así que corriendo. Animo. Jau kostatu zait, urrengo aian ni te cuento. Baina, bueno. Mi esker guztioi, mi esker Beñat etortzagatik. Izeuei. Bai, mi esker Tuli horregotagatik ere. Eta urrengo arte. Utziko zaituztegu Masonen abestitxo batekin. Tuli? Primeran. Agur.